Zirkulazio aparatua. Zirkulazio aparatuak hainbat funtzio edo eginkizun egiten ditu. Bat, mantenugaia gorputz osora eta gorputzeko zeluletara garraiatzen ditu. 2. Oxigenoa zelula guztietara garraiatzen du. 3. Hondakinak iraitz aparatura eramaten ditu. Eta 4. Karbono dioxidoa biriketara garraiatzen du. Zirkulazio aparatuaren organoak hauek dira. Odola, ibilgailua da. Bihotza, motorra da. Eta odolodiak bideak dira. Odola bi osagai ditu, plasma gai likidoa eta globuskak gai solidoa. Plasma mantenugaiak zeluletara garraiatzen du eta hondakinak giltzurrunetara garraiatzen ditu. Globuskak 3 motatakoak dira, globuska gorriak, globuska zuriak eta plaketak. Globuska gorriak biriketatik zeluletara oxigenoa garraiatzen du. Zeluletatik biriketara karbono dioxidoa garraiatzen du. Globuska zuriak infekzioetatik babesten gaitu, eta plaketak zauria ixten ditu. Odolodiak. 3 motatako odolodiak daude, arteriak, benak eta kapilarrak. Arteriak odola bihotzetik atera eta gorputz osora banatzen dute. Benak gorputz osoan jasotako odola bihotzera ekarri. Eta kapilarrak hodi horien bidez komunikatzen dira arteria sare eta bena sarean. Bihotza. Bihotza odola gorputzean zehar bultzatzen duen organoa da. Bihotza organo oso gihartsua da eta 4 txarte ditu. Goikaldean 2 aurikula eta behekoan 2 ventrikula. Alde bakoitzeko aurikulatik alde bereko ventrikulura pasatzen da odola. Bihotzaren funtzionamendua. Bihotzak 2 mugimendu ditu, sistolea, uzkurdura, eta diastolea, zabalkuntza, dilatazioa. Honako hau da funtzionamendua. Lehendabizi 2 aurikulak uzkurtzen dira odola 2 ventrikuluetara pasaraziz. Ondoren, ventrikuluak uzkurtzen dira odola arterietara bidaliz. Eta azkenik diastolea edo zabalkuntzaren bidez aurikulak eta ventrikuluak zabaldu egiten dira eta odola berriro aurikuluetatik sartzen da. Odol zirkulazioa 2 motatan banatzen da, zirkulazio handia eta birika zirkulazioa. Zirkulazio handia. Odola eskerreko ventrikulotik ateratzen da zelula guztietara elikagaiak eta oxigenoak eramateko. Zeluletako hondakinak eta karbono dioxidoa jaso eta eskuin aurikulatik itzultzen da bihotzera. Birika zirkulazioa. Odola eskuineko ventrikulotik atera eta birika arteriak biriketara doa, han oxigenoa hartzeko. Gero birika benetatik bihotzera itzultzen da, eskerreko aurikulan sartuz.